Munduak birakadarrai, grafikak zepak biderkagai, gurpilaren sua, polo urtua, itxaso mutua, baina zer da mugimendua, abiadura, beta, sustraiak da egoak, herri gaiz, beteta, denboran egin dezakegun leku aldaketa, saiatu zibilizik hasi zeroriz lortzen dugun oreka, erresistentzia zer den, hemen inork badaki, gure herrian behintzat da jaiki bezain eraiki, urratutako bide latz bat, denboran jauzika, belaunaldiak segika, lurrukatuan bizita, mugimendu hau da arras moreduna, gorria du bere bihotza eta euskalduna, argi daukagulako bilatzen duguna, denontzako herria eta ongizate komuna. Geldirik geldi ez dadin gure torkizuna, mugitzen gaituena eta mugitzen duguna, daukaguna eta lortuko duguna, indarra maitasuna, erantzukizuna, Euskal Herriaren askatasuna. Zure arnasak auspotzen du gure mugimendua, zure mugimendua.